Garai batean, euskaldunek lotsa jainkosarengan sinesten zuten. Laguntza eskatu diot. Irakasleok ikasleekin eta zuen artean ikas aritzeko lotsarik ez izateko. Euskal Herriko ikastetxeetan ikasle eta guraso euskaldunok edonori euskaraz egiteko lotsarik ez edukitzeko. Euskara pixka bat ikasi duzuen gurasook seme-alaben aurrean dakizuen hori jendartean lotsarik gabe erabiltzeko. Eta euskaraz ezer edo ia tutik ez dakizuenok bul ankerze. La tagyal. No tengas vergüenza. Ni paan. Nutzie ruxine. Ez izan lotsarik. Euskal Herrian, euskaraz.